Gernika Lumoko udalak eta Gernika Lumoko euskara zerbitzuak elkarlanean beste behin euskara olgetan errotu kanpaina abiarazi dute. 2003an abiatu zen kanpaina, 3 eta 6 urte bitarteko ume eta euren gurasoi dago zuzendua eta helburua esparru ez formalean euskararen erabilpena handitzea da. Horretarako 600 jakinarazpen bidaliko dira etxeetara, guraso eta umeen arteko lehiaketa eta frogak jarriko dira martxan euskara bultzatzeko, bikotek aritzeko jokoak landuko dira eta azaroaren 17an, azaroaren 24an eta abenduaren 1ean jarri dute hitzordua. Igande horietan, 5etatik 8etara jai alai frontoian. 17an baserriaren eguna izango da, 24an herriaren eguna eta abenduaren 1ean jai erraldoia euskararen nazioarteko eguneko atarian. Egun bakoitzean, eguneko gai nagusiari dagokion joko sorta eta kontzeptu bereziak landuko dituzte. Adibidez, azaroaren 17an baserriaren egunean, ume eta gurasoek hortua, etartea, zabaia edo sutondoa moduko berba eta kontzeptuekin jolastuko dute. Helburua 600 familietara heltzea da, esan behar da, azken urteetan 200 familia inguruk hartu dutela parte.